Edu gea irudi horiek bilatzen, baina ez ditut topatu, ala ere gauzat esango bizeu. Lehenengoa ez, baina ondorengo bat topatu du. 1989koa, hoi da gure artxibotan dagoen zaharrenetakoa. Ikusi nahi duzu? Ea. Hau Durangoko Ezkurdia pilotalekoan izan zen. Ea, ze itxura dauka. Ikusi. Kaixo, Gabon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Gaurko gau honetan, Durangoko Ezkurdi pilotalekuan gaituzue. Durangon urte oro, Misericordia etxearen alde jokatu den partidua eskaini asmoz. Jaialdiko partidu nagusia eskaini asmoz. Eta partidua eskainirik gure lana bukatutzat eman behar dugu. Eskerrik asko gaur beste behingoz eskaini guzuen arretagatik eta gau ona igaro ezazuela. Ongi izan. Laro eta bederatzia, manik hogeita iru. Hogeita iru. Eta ondoan nuena, ja illa, Kepa Uriarte, bakiotarra. Eta orduan gurekin aritu zena, aurrez Bizkaia Irratian urte askoan esatari lanetan arituta. Gutxi gura bera, noizbait kalkulorik egin duzu, zenbat pilota partidu kontatu dituzunzuk? Inoiz bai, eta etzekia diru mila edo horrelakoren bat ez otetzen irteten. Denak esna. Bueno, eta hainbestetan agertuta egia da tentazioa ere sortzen dela. Hemen imitaziorako joera badaukagu. Eta gehiago da esaten da, etzarela inor norbaitek imitatzen zaituen arte. Zentzu horretan esan genezake Xabier Auzkitzen nor dela. Bai. Ze imitatu zaituzte? Puska batean. Ez pentsa sketch bat edo tozena bat izan zen. Ez urteetan. Bueno, eta guk hoietzen bildu egin dugu. Ikusi Xabier Auzkitzenen imitazioak. Gaurkoan Nafar Unibertsal bat ezagutzeko parada izanen dut. Etebetik abiatu eta munduaren amaiera konkistatzen ibiltzen den gizon biziki ausarta. Opa, Xabier, gudari! Ez kezkatu, Julian, ez dago arazorik. Jostunaren gana edaman, sartu pixka bat emendik, beste pixka bat sisatik eta kitxo, pintxo joango naiz. Earki gatxik zaleok, Gabon deizuela, Jose Antolosa, Gabon! Dejon deiala, Xabier. Jendea, deika eta deika Euskal Telebistara, non sartu dote dira Jose Antolosa eta Xabier Euskitze. Egongo gatxik! Gogoratzen dut, txikitan, etxeko leiotik gure mendi ederrak begiratzen pasatzen dituela egunak. Gaur, baserri berberak ikusten ditut, bizimodu bera, eta nire barnerako pentsatzen dugu. Eia, Alkanik eta konpainiak earki gatxik horren kontura urte batzuk eman zituztela. Lehenbizi guazemanken. Horren guazemanken. Eta pare bat anekdota bat zeuzkat benetan celebreak. Behin emakume batek esan zidan, ikuste zaitu telebizion, baina ze jartze izue burun? Zuzinelagoan. Nintzelagoan. Eta beste bat, zean zubietan realaren entrenamentu bat ikustera joan, eta neskatiko eta mutikoak zaizei, ba, ekoitza bere libretarekin autografoak eskatzeko gero realeko jokalariei, alako batean norbaiti okurritu zaion, neri eskatu behar zidala, haren atzetik berreun. Eta ni zer ditan, ustaila zuan, eta ni zer ditan, eta pentsatzen ean, hauek ni denek ezautzen hauten haute, ba. Alako batean bati sinatu nioan, eta giratu zenean galdetu zioan atzekoari. Zein da? Hau, zein da, ba? Eta atzekoa, harrikiuta. Ez aldezu ez hau zen, guazemankekoa. Ama! Batzu entzako lehenago zinezu guazemankekoa, bestea, zu autentikoa baino. Eta imitazio hauek eta ikusita, zuk hau etxean ez dakit nola hartzen du batek, bera imitatzea. Ba, egia esan oso onak dituk, biak ala biak. Bai Alkain eta bai... Hormatza ere. Hormatza, biak dituk oso onak. Eta egia esan parregarriak iruditzen zaizkiak, zentzu denetan. Horre, balio du. Zuk humorez hartzen dituzu behintzat, hori ere importante izaten da. Gainera, gu haimeste urtean ahitu behitu humorezko saioak egiten, eta gero geu humorez hartu behar ezpaduak, abo ba.